Denok ezagutzen dugu Nafarroako naturaren aberastasuna. Horri, etekina ateratzeko sortzen dira Gias Kabi bezalako enpresak. Eta gaur, beraien eskutik ezagutuko dugu. Kaixo, sai bat nahi naiz, ingete horriak Gias Kabira. Mendigidari batekin joatea, beste gauz berezi batzuk ikusten dituzu, ez? Zure kabuz joan da, asko nik ikusten dut jende asko mendien eta bai joaztela hola buru azpira begira eta korrik gara. Eta bueno, eta guk hortaz, egoten gara egun asko, ezagutzen ditugu txokopillo bat, ezagutzen ditugu baita animaliak, landareak. Ikasten da gehiago eta disfrutatzen duzu gehiago baita. Horregatik ezagutzen ditugu gure aktibitateak, ez? Pentsatzen dugulako gurekin hobeto joan behar direla. Gias Kabin eskaintzen duguna da alde batetik piraguismo ikastaroak eta irteerak, arroi jaitxerak, eta gero ibilaldiak, mendiko zeharkaldiak, egunetakoak, edo tontor batzuetara igotzea, eta gero eskalada ikastaroak ere. Eta saiatuko gara baita eskaintza hau zabaltzen pixka bat ere. Jaio nintzen, 1909 Damasegen urtean. Raketak ere egin izan ditugu. Egiten dugu baita iparreskiak eta helburu, horrein ari gara helburu batekin ez, eta alpinismo ikastaroak ematea, lehenengo eta bigarren mailakoak, eta gero ere izotzan eskalatzeko baita ikastaroak. Bueno, ni Maurizia Alditureaga naz. Nafarroan eskaintza ederra daukagu, bai. Jakinda ze dagoen, ze mendi dauden, ze aukera ditugun. Dago adibidez, Iratiko basoa dela aletxe, dago, daude tokipillo bat, eta hemendik Iruñatik gertu, Adibidez, Artazuloko arroia egin duguna zugarria da. Jendea ez du ezagutzen eta hemen ondoan dago, eta joaten denean flipatu egiten du, egia esan. Aurpegian ikusten zaio, ateratzerakoan. Irribarreagoan, batzutan, rapela adibidez, dago rapel luze bat, orduan, jaisteko momentuan, ikusten diozu aurpegia, nola jatzen du, nola susto aurpegia, baina gero sentsazio osona. Sentsazio onakin joaten da, normalean, eta esaten digute gainera, eta nabaritzen da baita. Gias Kabiren ibilbidea hasi zen orain dela 3 urte, ezagutzen nuen Asier, lankidea, eta, zein genuen, eta proiektu berri bat sortzeko gogokin geunden biok, ez? Eta, lan asko egin da eta hitzein da pilo bat ere, hasi ginen hor, pixkat beldurrakin, ez genekien ongi nola egin behar genuen, ez? Baina orain dela 3 urte gutxi gora bera hasi ginen eta hau izango da 3. urtea. Eta horretan gabiltza. Ni pozik nago, pozik nago, eta urteak pasala, aurten iaz baino hobeto. Eta iaz lehengo urtean baino hobeto baita. Jende gehiago ezagutzen gaitu, telefona gehiago jotzen du, eta hori seinale ona da. Eta, nik gustoa nago, esan. Neri beldurreia ematen zitzaidana zen, nola hasi ez, enpresa sortzea, burokrazia, eta gero ere lankideakin nola moldatuko ginen, eta oraingoz, primeran egia esan. Burokraziarena ez hain egia esan, baina. Horretan gabiltza, eta ikasten, ikasi behar duzu pilo bat, eta horretan ari gara. Bakarrik eskutik heldu. Gu ohituta gaude inguru giroan ibiltzea, eta inguru giroko lana ongi egiten dugu, edo hori uste dugu bintzat, baina
hori egiteko aldez aurretik egin behar da kriston lana, ez dena ikusten, eta oso gogorra da, niretzat behintzat oso gogorra da, eta Sierrek esaten dit baita, dela agian ez den ikusten lana, baina gogorra da, eta sartu birtuzu ordu pilo bat, karo, zu pentsatzen arroi bat egiteko aldez aurretik lortu behar duzu bezeroak, nola lortzen dituzu, egin behar duzu propaganda pilo bat, jendeari esan. Eta, bueno, jendearekiko harremana eta hori ongi daramatzagu, baina beste lan hori ikusten ez den lan hori ez, proiektua prestatu, pentsatu, nola joan garen, noiz, baldintzak, eta hori da niretzat gogorrenak. Hortaz, informatu ginen, hemen Iruñan daude ofizina batzuk eta esaten zute, behar duzu hau eta hau ez. Joan ginenera, erakutsi ziguten ze behar izan genuen. Esan ziguten baita diru laguntzak egon behar zirela. Zurra da, ez dugu diru laguntzarik izan, baina, naiz eta diru laguntzarik ez izan, niri pixkat amorrua ematen dit ez, gaztea zara, proiektu berri bat, polita, turismoa erakartzeko, eta nire ikuspuntua da dena traba jarri datela, dizkidatela. Trabak, zailtasunak, ez da erresa. Eta eskerrak gurasoei, hor daudelako beti, eta lagunei, eta mundu honetan ez gara asko ez, eta ezagutzen gara asko, eta denon artean laguntzen gara pilo bat, ez? Eta nik uste hori lagundu dira pilo bat. Hasieran, eta biok egiten genuen lan, hasieran galdu dugu lan pilo bat eta denbora pilo bat, eta denborakin ikasten duzu, ez? Denbora aurrezten eta lan aurrezten. Hasiera batean gure bezeroak ziren edo ezagunak edo ezagunen ezagunak, ez? Edo norbait ezagunak esan diotela edo holako zerbait, ez? Iaz nabaritu genuen ezberdintasuna, lehenengo urtearekin konparatuta, eta korreak bidaltzen digute, ez dakigu nondik edo baina agertzen da jendea hori ezaguna ez dena, eta agian entzun du norbaitek edo, ez dakit egia esan, ez dakit oso ongi, baina lagunak, ezagunak eta ez ezagunak ere, ez ezagunekin ere lan egiten dugu. Konfidantza landu behar da eta horretan ari gara, eta bezeroak ikusi behar du moldatzen zarela, jatorra zarela edo bintzat saiatzen zarela jatorra izaten. Eta segurtasuna oso garrantzitsua da, noski. Eta hori nabaritzen dute baita, horregatik errepikatzen dute. Egin genuen blog bat, eta helburua da egitea webgune bat, egingo dugula aurten edo hurrengo urtean, edo datorren urtean. Eta egin ditugu baita diptiko batzuk, eta blogan eta diptikoan eta kartelak ere baditu, jartzen ditugu denboraldiaren hasieran, jartzen ditugu, eta diptikoak banatzen ditugu ezagunei, eta gara guztien ditugu polikiloldegitan, eta holoko tokitan, hoteletan, landa-etxeetan, eta bar. Eta horrena bizkanaka ezagutarazten ari gaituzte ez. Lana egitea gustatzen zaizun historia batean, puntu polita asko dauzka, ez? Nahiz eta lana da, baina egia esan denbora libre asko daukat, eta inguruan egoteko aukera asko daukat baita. Eta aldez, eta hortaz aparte, lan egiten duzunean, baita inguruan baldin bazaude, perfecto, ez niretzat primeran. Formakuntza ez da bukatzen inoiz, ez? Gauza bat da titulu bat ateratzea, eta beste gauza bat da bezerotatik ere ikastea, ez? Teknikoki agian ez, baina gauza asko ikasten dira, ez? Adibidez, neguan egoten gara umeekin eta umeak irakasten dizute baita. Eta ez duzu inoiz bukatzen, ez? Hemen
ikasi eta txiporrekin jarraitu behar dugu gainera, Ze naiz eta urte desente eraman hemen, jo que se. Jende asko daramatzala 40 urte eta oraindik jarraitzen dugu ikasten, gu igual. Berdin, Badugu eskaintza fijo bat hor, Webunean eta diptikotan, baina ez gara izten. Oda, ia ateratzen naiz Marokora trekin bat egitera, ez zitzaidan atera, baina, eta hori ez dago agerian, Baina esan nahi dut, norbait etortzen bada eta esan dut, jo, nahi dudala mendi hau, bale, goazen. Edo egin nahi dudala zerkalditxo bat ez dakin non, edo arroil bat ez dakin non. Bueno, goazen hitz egitera eta txatuko gara. Hoi da gure helburu bat, eta horrek motibatzen gaitu pilo bat.